Arratsaldeon, Iñaki Arruti naiz eta Arizmendi ikastolara etorri naiz. Bigarren hezkuntzako irakasleekin aritu gea guk euskaldun bezala, euskaraz aritzeko dauzkagun aukeretan, nola erabil genezaken euskara gehiago eta gaina erabiltzerak orduan nola sentitu gintezken erosoago. Eta horretarako, Valentziar batzun eredua erabili dugu, Katalunian erabiltzen nahi diana, eta hor baliabide batzuk, esplikazio batzuk emate iskigute, hizkuntza aldatzeko beharrik ez daukagunetan, guk nola jarraitu genezaken euskaraz eginez, lasai eginez, eta horretarako dazkagun aurriritzi batzuk nola hautsi genitzaken, askotan ez da gaitasun problema izaten, ez da ohitura problema izaten, baizik eta aurriritzi batzu dazkau geure buruan, eta aurriritzi horietako bakoitzak buelta eman genio zaioke, eta jendeari, batez ere errexastearen, lehenengo harremanetan, jendeari itxuraz, euskaraz ez dakila pentsatzen deulako, edo eta euskaraz egin ez digunarren ez du esan nahi guk ezin diogula egin, da horrelako kasu txiki zehatzetan nola hobetu genezaken, hala nahi bali madu beti, gure euskarazko jardun hori, eta gaina hori egitea lasai, eroso eta halako antsiedade zeharikan gabe, ez da antsiedade momentu edo egoerarik gabe. Eta hori xe konpartitu dugu pixka bat, katalanen gandik ikasitakoa, hemen pitinka baliagarri izan dakigukelako guri ere, euskaldunoi.